Bilboko kale nagusian emango dira ezagutzera balorazio batzorde tekniko batek Bilbao Bizkaia Branding nazioarteko lehiaketara aurkeztu diren 84 proposamenetatik aukeratu dituen finalistak. Izan ere, 10 hautagai finalistekin Aldundiaren Foru Jauregiaren aurrean erakusketa bat egin da, eta bertan interesdun guztiek izango dute beren ustez hiriaren eta lurraldearen nortasuna eta balioak hobekien ordezkatzen dituen marka bozkatzeko aukera. Botoa irailaren 3-6 eman ahalko da. Goizeko 11:00 arratsaldeko 8:30. Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Bilboko Udalaren ustez, herritarrek proiektu honetan parte hartzea lehentasunezkoa da, arrakasta izan dezan, eta beraz, jendea animatu dute bozkatzera. Bi erakunde horiek elkarrekin jarri duten martxan proiektua, lehiakortasuna sustatzeko, merkatu berriak irekitzeko eta ekonomia suspertzeko. Ekimen honen helburua da, Bilborentzat eta Bizkaiarentzat, marka berezi bat sustatzea inbertsioak, enpresa bisitariak, talentua eta ekitaliak erakartzeko. Gainera, marka hori Bilborentzat bakarrik eta Bizkaiarentzat bakarrik ere aplikatu ahalko da.